animali mitologikoak, historio ilunak izkutatzen dituzten egunero igarotzen ditugun tokiak, gauza sinestezinak kontatzen dituzten bertoko bertsonaiak. Jende guztiak jakin beharko lituzkeen historio horien bila, joango gara Euskal Herriko herrietatik. Jaun Andreak hau plazaratu da. Gaur plazaratun Durangora hurbildu gara, San Anton harriaren jatorren misteriotsua argitzen saiatzeko. Urtero milaka pertsona etortzen dira, bere boterea frogatzeko. Galde diesa egun Durangarrei. Idearik ez. Zakita harriri dagoen, be. Eskolatik eskursiño egun ginela, Gaztiten jartzen nintzenien, eta joan duen saiakera bat, ia altzeten duen. Mutizarrak eta neskazarrak urbitzen dira, ba, bikote bila. Zazpi bote ama behar direla. Bueno, harri bat da, hor dagoena, ez daki gu nibentzat ez daki nondik agertu den harri hori. Propia magikuk eta ez daki, nire harrisek eskatez guztetan da, ez ditxuaz ez egaz naztetan. Durangarrek harriaren misterioari buruz zerbait esan digute. Hala ere, San Anton harrira hurbilduko gara, gu geuk esperientzia hori lehen pertsonan bizializateko. Gaurkoan, Urrutia doktorea dago gurekin, eta berak harriaren inguruan ditugun edozein kezka edo tardura argituko dizkigu. Honetarako, analisiaren azken teknikak eta mekanika kuantikoaren zelai gravitatorioko arloan existitzen diren punta-puntako metodoak erabiliko ditugu. Elektroimikroskopiarekin, tungsteno, isomero, oreka... Bueno, labur bilduz, meteorito bat da. Eta askok, Amodioaren meteoritoa bezala ezagutzen dute. Nik nire azalean bizan ditut harriaren efektu magikoak. Mila buelta eman dabe. Kaltzioa, silizioa, alumi... Magia eta misterioa betidanik erlazionatu ditugu gauarekin. Beraz, plazaratuko ekipoak gau kamera bat jarri du Urkiolako santutegian iluntasunean zer gertatzen den jakiteko helburuarekin. Paperra, kaltzioa... Hainbeste arrastro eta evidentzia daukagunez, ezinezkoa egiten zaigu hipotesi bat bera ere bertan bera ustea. Agian misterioa gure bizitzen esentziaren parte da jada. Aste honetako programan nahikoa izan ez baduzu eta emozioak, ikarak eta lilurak gogoko badituzu, hurrengo programan Zornotxako patataren misterioa plazaratuko dugu. Datorren aster arte!